Ongi etorri prekarietate menstrualaz podcasteko 4. atalera. Aurreko saioan aipatu genituen lehen pausuak prekarietate menstruala ulertzeko eta gaurkoan higieneari helduko diogu. Enara, zer moduz? Kaixo Lizar, egunon. Berriz ere hementxe gaude. Oso pozikoak izu. Ez dugu arropaz aldatu. Egun berean grabatzen ari gara dena. Beraz, jarraituko dugu. Orain bai. Higienearekin erran bezala, Aipatuko diguzu, gaur egun zeintzuk diren gehien erabiltzen ditugun higiene produktuak? Bai, hortan sartu aurretikan, aipatu behar dut, ara gorputzi, hori, higienea hitza, ez? Badela gauza bat ja egiten digula pixka bat ola. Ez dugu topatu hitz bat hobea, eta batzuetan ez, ulertu behar gara eta hitzekin komunikatzen gara bizitzan, eta orduan hori da hitza, ez? Baina higieneak lotzen duelako zuzenean zikintasunarekin, ez? Osea, higienea lotzen da zikintasunarekin. Eta, aldarri garrantzitsu bat bada, hilerokoa ez dela zikina, ez? Eta, esaten dugu batzutan, prakak zikindu ditut, kuleroak zikindu ditut, guk hori, esan bezala, ez? Ez dugu topatu hitza, baina bai, gonbidapena da, zikintasun hori gehiago ulertzea toksikoekin, ez? Gauza organiko batzuek nola posible dugun esan zikinak direla, eta gero gaude une oro beste hainbat, toksiko, benetan badirela zikinak, ez? Badirela oso kaltegarriak gure gorputzentzat, orduan, hori zen. Ez daukagu proposamena, baina bai, igual, hilekoa pixka bat gorritu ditut galtzak, ez? Hor ere bai erronka, hilerokoaren baitan ere guk askotan aipatu dugu, badaukagula hitz falta handia, euskeraz, oraindik ez, adibidez faseak askotan aurrei hilerokoa esan beharren, ez? Gelditu bartzarela hor, zetaz ari denez, esaten dugu premen, ez? Egiten ditugu horrelako erderazko asoziazioak, orduan hau ere, Euskal Herritar guztientzako erronka, topatu hitzagun elkarrekin hitzak, ez? Zeintzuk diren hitz egokiak hau guztia izendatzeko, baina bai, ulertu gara, ez? Bai. Eta sarrera moduan beharrezkoa, Beharrezkoa, bai. Gure ustetan ezinbestekoa ez jarraitzeko hori, ez? Aurrekoan aipatzen genuen ere, tabu, mito eta imaginario zakar eta bortitz horrekin aurrera nola baita. Orduan, zure galdera erantzunez, lehenbizi hori aipatuko dut, UNICEFen arabera 2012an egin zen higiene menstrualaren kudeaketaren inguruko definizio bat, eta irakurriko dut izateko pixka bat zintzoa, ez? Terminoekin, hemen aipatzen da, emakumeek eta nerabeek hilerokoaren odola xurgatzeko eta biltzeko material garbiak erabili ahal izatea. Eta hilerokoa iraun bitartean behar adina bider modu pribatuan aldatzeko aukera izatea. Bi kontu hauek, beharrezkoa denean ura eta xaboia erabili ahal izatea gorputza garbitzeko eta kudeak eta menstrualeko materialak baztertzeko instalazio seguro eta egokiak eskura izatea. Eta azkenik, emakumeek eta neskek ziklo menstrualari buruzko oinarrizko informazioa eskuratu ahal izatea. Baita zikloa duin, eragozpenik eta beldurrik gabe kudeatzeko moduari buruzko informazioa ere. Ikus daiteke hemen ez, nola badago lotura bat ere bai higiene eta prekarietatearen artean, ez? Azkenean aipatzen dira produktuak, aipatzen da ura eta xaboia, eta aipatzen da informazioa, ez? Direla hiru zutabe nagusiak, nolabait bizitzeko modu hori, osasuntsu, lasai, esan bezala oraindik ez daukagu terminoa, nire lasai gustatzen zaiz, beste kontuetako bat bada gure uteroak orokorrean badakigu uzkurtutak ditugula. Eta honek eragiten du askotan mina, ez? Ze uzkurtua dago, eserita gaudelako, posturak, estresak, denak doa gure utero uzkurtzen, eta orduan odola atera behar den momentuan, fluxu gorria atera behar den momentuan, gelditzen da, ez, dago, bizkarra bezala, ez? Eta orduan askoz gehiago kostatzen zaio ateratzea, ez? Orduan lasai, esaten dugunean, bada ziklo guztian zehar, lasaitasun bat izan dugulako, eta orduan hilerokoa errexago edo ateratzeko aukera duelako. Baina, berriz, oraindik ez dut erantzun zure galdera. Egon nintzen, ez, egon gara ikerketa txiki bat egiten, eta badagoen arazo nagusietako bada, hilerokoaren inguruan oso ikerketa gutxi daudela. Oso gutxi. Osea, impresionante, eta gainera, lehen ikerketak dire orain dela 30 urtekoak, edo, orain dela atzo, Orduan, oso ikerketa gutxi daude, beraz ez daude daturik, gehien erabiltzen diren produktuak zein diren. Imaginatu dezakegu oraindik ere behin erabiltzen diren produktuak direna, hau da,
ohiko tanpoietan konpresak, plastikozkoak, hori pentsa dezakegu, baina, bueno, nik uste dut gaur egungo momentu historiko honetako gauzari garrantzitsuena badela hainbat produktu daudela. Hilerokoa jasotzeko, ni hasieran ez, nire lehenbiziko hilerokoetan, besterik gabe bi aukera genituen, ohiko tanpoiak eta ohiko konpresak, eta gaur egun beti eskoletan eta aurrekin egite ditugun saioetan beti esaten diegu ez, hau den, hau zute, orduan hartu, probatu, ikusi, hemen guk ere ez gera sartzen zer den ona eta zer den txarra, ez? Bai, aipatzen ditugu, produktu guztiak, bakoitzaren, ze gabezi, ze indar puntu dituen, eta hor, kontua da norberak probatzea eta norberak erabakitzea. Bai. Eta erranen nuke gehiengoarentzat garestiak direla produktu hauek, sartuko gara pixka bat ekonomian. Bai. Zalantzarekan gabe garestiak dira, oso garestiak dira, ez? Eta gogoratu behar dugu, gaur egun Espainiar estatuan 4% beza dutela, oraindik, hilerokoa jasotzeko produktuak, baina 2023 arte, eren egun dela ere, ez? 10% zutela beza, ez? Eta hor, aldarri nagusi bat bada, bez hori 0 izatea, eta horrek gutxituko zuen prezio, baina alere oso garestiak dira, ezinbestekoa den zerbait denean, ez? Osea, ez duzu, osea, produktu horiek beharrezkoak dire bizitzarako eta gehiago esortzeko prekarietate egoera gehiago izango balin baziren doainekoak, asko zobenentzat, ze gaur egun badakigu oraindik ere, eta hori aurreko saio honez aipatzen genuen, igual gure adinekoa, gure klasekoa, gure txuriak, ez? Osea, inguruan ditugunak, hau, iruditzen zaigu denak badaukagula dirua, erosteko tanpoi kaxa bat, adibidez ez, baina oraindik ere badakigu, badaudela emakumeak eta aurrak, erabiltzen dituztela, hori komuneko papera, toalla zatiak, ez, ematen dutela aukera, berriz ere, ez, igual, pixka bat, bustitzeko galtza, edo, berriz esango zikindu, baina olertzen diazute ez, eta horrek gero eragingo dio, bulina izan daitekena, ez, bestelako bortizkeria egoerak, nolabait erreix, guk uste dugu erreix, zergatikan ez dire doainekoak ez, ezinbestekoa bada, eta gainera hau beti ere gustatzen eta aipatzea ez da ezinbestekoa emakumezkoentzat, da ezinbestekoa denontzat, denak gara ez hileroko baten ondorio. Ez? Eta honek aldatzen du pelikula guzti, gure amak, edo, izan zigun pertsonarrek, ez balu izango hilerokoa gu ez gina egongo hemen. Orduan, eske hori da aitortza bat sozialak, eske ja ez da, zuen gauzatxoak, ez? Eso da, benetan bizitzaren parte eske zinbestekoa, eta hau aztu dugu, eta hori, produktuak izatea hain garestiak, zalantzarekan gabe gatazkatsua da. Argi dago beraz nor dagoen prezioak jartzen. Claro. Bai, hau merkatuetarako kristo negozio izan da. Eta jarraitzen du horrela. Eta hau aldarri oso garrantzitsua da, informazioarekin batera, ez? Guri ere, bastante kritikoa gara, eta beraien intentzio guztiarekin, baina egon dire udalak esan dutena, kopa banaketa. Eta oso ekimen ederra da, baina karo, kopa banaketa hori, behar du lotuta informazio partekatze batekin, azken garaian ere, kopa maitaleak garenak, ez? Horregon da ere, iraultza bat koparekin, bilakatu gara pixka, ez, kopa, eta badaude, gogorarazi behar dugu ere badaudela emakumeak, eta hori, eta bulba daukaten gorputzak, badaukatela vaginismoa dela, oso ere normalizatua dagoen beste gaitza bat, dela daukatela vagina guztiz kontraditua, eta ordan, zuk esaten man duzu, ez jarri baruzu kopa da berena, hor ari zara berriz, beste violentzia bat, partekatzen ez, edo violentzia baten aukera mai gainean jartzen, orduan, ibili bar gara pixkatentuz eta beti produktuen kontua informazioarekin batera banatzea edo elkar banatzea. Ongi, lehen aipatu dizutez, argi dagoela norrek jartzen dituen prezioak, beraz, hor ere badago berriz indarkeria bat, patriarkatuarekin lotuta dagoena, erranen zenuke hala dela, edo soilik hau guztiak kapitalismoaren erantzun bat dela. Bai, ezin dugu ahaztu, guk beti bueltatzen gara oinarrira ez, eta hau da, igual oinarri bat batzuetan hemen Europar txuriok azten duguna ez, gaudela menpe hori patriarkatuaz, oso argigarria, heteropatriarkatuaz gainera ez, hori oso presente dagoen zerbait da, gaudela kapitalismoaren menpe, sistema hontan bizi garelako, eta horreko batalean aipatzen nuen ez, denak badaukagula homo ekonomikus txiki hori, esaten digula kapitala, benga produkzioa, eta logika horietatik ateratzea oso zaila da, inkluso kooperatibak edo beste egitura batzue
batzuetan, ez, lan egiten dugunok batzuetan ere sartzen gara autoesplotazio batzuetan, ez, osea, egon gara adi, nola eragiten duen kapitalismoak, eta ezin du gastu kolonialismoaren ardatz hori, ez? Hiruen artean, guretzat argigarria da, sortzen dute hidra moduko bat, ez, horrelako ser mitologiko bat, nolabait, dagoela hiru buru hoiekin une oro gure bizitzan eragiten, ez? Eta ekartzen dut hau, ze igual azken buru hau azten dugu, baditugulako hemen privilegio batzuek, ez? Hori badakigu, hainbat privilegio. Baina kolonialismo honek eragiten digu ere bai une oro. Ze azkenen badakar gure bizitzarekin deskonexio asko izan ditugula. Ez? Orduan da nolabait, hiru ardatzetatik ikusi behar dugu denbora guztian gertatzen dena, eta kritika egin horrekin. Zalantzarik gabe, hiruak daukat eragina, ze guk ez jakitea, ez onartzea, ez balioztatzea, behar dugula deskantsua, adibidez aurre-hilerokaren fasean, ez? Izaten dela fase bat, gorputzak igual eramaten gaituela polikiago jutera, ez? Baditugula beste sentsazio batzuek, hori ezin baldin badugu aitortu, balioztatu, horren baitan bizi, lasaiago, ze hor baude hainbat gaitasun, ez? Barrura begirako hortan, niretzako fase hori zoragarria da, ze ematen ditu aukerak prozesatzeko bizitza, eta gero berriz ere kanpora ateratzen zarenen, ez? Igual hilerokoa eta gero daukagula hor estrogeno goraka da, ekartzen dituzu perla berriak, egin duzu horrelako digestio bat, eta esan duzu, bale, hau hemendik zen, hau hemendik, ez? Eta hau, horrek aitortza dauka. Eta hori aztu dugu. Ez? Eta hori errepikatzen dugu ere monokultibotan, berriz ez zuhaitzetan, nahi dugula produkzio handiak izan, da gauza bat oso koloniala, ahaztera eraman gaituena bizitzaren parte guzti hori. Orduan, hiru ertzetatik begiratzea gertatzen zaigun hilerokoaren zikloarekin oso ezinbestekoa da guretzat, eta ez ahaztu, ez? Gure hilerokoaren, gure barne hileroko eta ziklo guztionen ongizaterako ezinbestekoa dela gure bidasoa bai amaitea ongi egotea. Badaudela, edaten dugun ura endaratik datorrena egotea kalitate batean. Eta orduan, iritsi behar gera, gure ustez, izatera ikuskera guzti hau ikusteko eraginez dela. Egin akupuntura eta jan aguakateak. Hau ere bai, dagoela, bastante modan. Hori ere bai, esan nahi dut. Baina ez dezagun aztu, hori... Ekosistema oso batean ere kokatu behar dela, ez? Hori da, eta... Meloia handi bat ere. Oso handia. Aian bertze saio baterako. Bai, que me emoziono. Bueltatuko gara berriz produktu hauek aztertzera pixka bat. Erraten aldizki guztu alternatiba osasuntxoagoak, ekologikoagoak, merkeagoak? Bai, hori ez, badakigu denak oiko konpresa eta tanpoiak, dauzkatela kriston pila toksiko. Hau gogoratu behar dugu, ze, badago tanpoi klasiko hauetan paper bat gigantea, banderola moduko bat, ez? Hola kontuatzen dizula dena, dices, eta kontutan izan behar dugu ere bai, gure bulba eta gure vagina direla porosoak, direla hoa bezala, direla mukosak. Hortikan sartzen duguna oso azkar sartzen dela gure gorputzera, ez? Hau, komodato, orduan, gogoratu bergera, existitzen direla bai tanpoi eta bai konpresa ekologikoak, kotoizkoak bakarrik, direnak, normalean hori belardenetan salgai daudenak, noski kopa, ere bai jalen aipatu dut, ez? Koparen iraultza. Koparen iraultza, eta, eta ia da oso, niretzako lehen bat eta orain bat dela koparen erabilera, ze hor jasotzen duzunean odola, badaukaz hori bai aukera, usaitzeko, ukitzeko, ikusteko, pintatzeko, nik asko pintatu dut hilerokarekin, egiteko nahi dituzun esperimentuak, ez? Eta hor ikusten da, momentu batean, ze ezberdina ere den, oiko konpresa baten usaia, eta hilerokoaren usaia. Hilerokoa eskez dauka usai txarrik da, kimiko hoiekin hasten denean, hartzen duela usai hori, ez? Orduan hor, badaukagu aukera bat ere bai, isuri, fluxu guzti horri hurbiltzeko, gerturatzeko. Inkluso guk egin izan ditugu esperimentuak esaten dugu, nik ditut kriston koagula handiak. Eta nola, zer da koagula handi bat, ez? Urdan guk behin eginen esperimentua jaso genuen, lagunen artean, eta zen genuen, begira, hau da handiena, ez? Olako esperimentuak ikusteko zertaz ari garen hitz egiten da, hori
hori guztia koparekin egin dezakegu, eta kopari esker, beraz, gora kopa, baina hori ez gaitezen esan, ze badago lehen aipatu dudan gaitza hori ere bai. Gero gaur egun baditugu ere bai, kuleroak, hilerokoa jasotzeko kuleroak, badukatela behan, beko partean, fluxua jasotzeko, tela moduko batzuek, normalen azkenekoa impermeablea da, beti aipatzen dugu, jendearen sustorako, eta horrekin lotutare bai, telazko konpresak, salbazlipak, eta dena delakoan, badoela nik uste gaur egun hainbat proiektu, hemen ere bai, aipatzeko bere momentuan egontzela iraultza oso polit, eta handi bat, egontzirelako emakumezko proiektu ezberdin pila bat, konpresa josten zituztela, eta gaur egun horietako asko itxi dutela, de repente badakigun marka terrible hauek, beste oso urrutitikan datozen, lurralde horietatikan hasi zirelako hauek egiten, ez? Orduan, hau ere bai, erosi nahi bali ditugu, begiratu non erosten ditugun, eta nork josi dituen, ez? Konpresa hauek, ez da kontutxumea ere bai, hemen ere bai da beste omele bat, eta gero, gaur egun ere bai baditugu bainu jantziak, hilerokoa jasotzeko badutenak, eta bi gauza igual nahi nituen aipatu gutxien ezagutzen direnak edo, badirela esponja menstrualak, direla aurrentzat erabiltzen diren esponja hauek organikoak direnak, hoiek bilakatzen dire tanpoi moduko batzuek, eta ere bai badirela aukera tanpoi ekologiko bat eta ber erabilgarria dena, ez? Lehen aipatutako guztiak behin erabiltzen ditugu, botatzen ditugu zakarrontzira, eta jazta, baina gero kopa, telazko konpresa, baino jantz eta bar, horiek behin eta berriz erabiltzen alditugu, esponja hauek barne, eta esponja hauek ez dire asko ezagutzen, eta aipatu nahi nuen azkenekoa bada produkturik gabeko kudeaketa, dela isuri askea edo sangrado libre erderaz ezagutzen zaiona. Eta hau da, kultura oso bat oso gutxi egin duguna, oraindik, baina azkenean ezin dugu ahaztu hori vagina badela esfinter bat, pixa eta uzkia bezala, ez? Osea, uretra eta orduan badagola aukera nolabait lantzeko, muskula hauek lantzeko, eta orduan goaz garatzen deitzen zaiona propiozepzion, que hau ere euskaraz ez dakit nola den, baina dela como barnerako sentsazioa, ez? Gu baditugu kanpora begirako zentzumenak, ez? Bista, baina badaukagu ere bai barrura begirako hori ez, como zentzumenak garatzeko aukera. Eta orduan hemen, zoaz nabaritzen, badagoela odola, ze vaginan badaude, como balkonzito batzuk bezala, eta odola gordetzen, eta orduan, sentitzen duzunean, badagola hori betean nola bait, zoaz komunera taskatzen duzu. Komunera, mendian, ez? Eta orduan, bai, hau, badaukan, igual, zailtasuntxoa edo, da, askotan, nik uste dute bi gauza dira askotan, ez daukagula aukera asko egoteko barrura begirako sentsazio guzti horietan, eta izan behar dela komun bat, edo jardin bat, edo dena delakoa askatzeko dola. Oraintxe hartan superbotere baten moduan irudikatzen dut hori. Total, bai. Eiarran. Bai, baina oso kurioso da nola erakusten zaigun beste esfinterrak erabiltzen, ez? Osea, edo ikasten goaz modu naturalean, osea, txikia garenean, eta hau da, guk uste dugu deskonexio horren parte bat, ze izan da beste esfinter bat, izan zitekeen, ez? Eta aukera badago egiteko. Bai, bai. Hori da gorputzak ere sistema bat landu duela, gai izateko, ez? Hori da, bai, bai. Baina, honen inguruan badago, de hecho, guk ezagutu genuen orain dela gutxi Bartzelonako jardunaldi batzuetan egon gera, tan badago, liburu bat Vaginas Libres izena duena, kontatzen duela, nola egin prozesu hau, nola mantendu konexioan, eta, poliki nik ez dut berez guztiz egiten, baina bai jartzen dut igual telazko konpresa, eta bai daukat jo naiz nola bait, ez? Propiozepzio hori garatzen, eta noa komunera, eta hor, blup, ze hau ere bai, da beste mito bat, baina hor batzuk oraindekan uste dute, hilerokoaren fluxua ateratzen dela, txorro bat bezala, irekiko bazenun mangera bat bezala, eta esan behar dugu ez, dela uteroa doa kontrakzioak egiten, eta orduan momentu batean bai egiten duzu, blup, ez? Eta orduan erortzen da, baina ez dela olako mangera bat, ez? Hau ere bai, imaginarioan oraindikan nik esaten dut, porque oraindikan hortikan dago bueltak, orduan, bide hau bada oso bide polita hori, konektatzeko vaginarekin, odolarekin, eta izateko ere, aldela lasaitasun hori egun horietan egiteko esperimentu hau, gonbidatzen duela, hemendikan entzule guztiei, behintzat kontutan izatera existitzen dela, ze hauek ez... Hitz egin genuen neska honekin, Letizia izena zuena, honek esaten zuen, eske iraultzaiena da ez erabiltzea produktuak. Eta izan genezake gaitasun hori, ez? Orduan, hementxen hausnarketarako beste... Bai. Nik uste informazio agitz interesgarriarekin,
amaitu dugula gaurkoa, hemen utziko duguen ara, mila esker. Mila esker, Lizar. Horrengo saioan, placer bat. Egonen gara berriz, elkarrekin eskerrik asko. Mila esker.